Kaixo, gu korriz taldea gara, eta plastiko zeroren aldekoak gara. Munduan dauden ekosistema askoz, plastikoz beteta daude gure erruz, eta hauek dira gure proposamenak hau ekiditzeko. Lehenengo proposamena. Proposamena hau jadanik, Europako beste herrialde batzutan martxan jarri da, adibidez Alemanian, eta horrela itzen da, FANT. Eta proposamen hau honetan datza. Zu, supermerkatu batera, basoaz, zeo zer erostera, birtziklatu daitekeela, pixka gehiago ordaindu beharko duzu. Eta, adibidez, botella bat. Edaten duzunean ura, berriz hartu, eta supermerkatutera joan bat zara birtziklatzera. Hor, makinan baten sartu, eta gehiago ordaindu duzun dirua, bueltatuko dizuete. Eta hori, kajan berriro hartu beharko duzue. Bigarren proposamena. Proposamen honetan, etxean plastiko gutxiago erabiltzeko, hainbat proposamen txiki ditugu. Adibidez, lehenengoa, pajitak ez erabiltzeko, erostea gero supermerkatuan beti a granel, eta ere ez erostea botellak eta erabiltzea kajak. Eta ere, etxean badituzu baso batzuk edo, ez erabiltzea bakarrik uso batekoak, erabiltzea gehiago erabili aldirenak. Eta boltzekin, plastiko boltzak ez erabili eta erabili kartoizkoak edo telasko hauek aldirela erabili aldi bat, baino gehiago. Zu, zertan zabiltza, plastiko hartu eta kontenedore horira bota. Arkatu. Birziklatu behar da, eh? Birziklatu eta mundua zaindu. Nire aukera, plastiko zeroa da. Nire aukera ere, zero plastikoa da. Nire aukera ere, zero plastikoa da. Nire ere bai, zero plastikoa da. Espero dut honetan pentsatzea eta kasu egitea. Eskerrik asko.